Bergara, ehungintzaren herria da. Ehun lantegiena, ehun gileena. Konfekzio tailerren herria da. Jostunena, emakume dotoreena. Bergara, baserritarren herria da. Esnedunena, zerbitzariena, neskameena, inudeena. Arrainsaltzaileena, telefonistena, dendariena. Idazkariena, erizainena, maistrena. Bergara, emakume langileen herria da. Gainerako herriak bezalaxe. Bergaran, neskek aspalditik dute oinarrizko ikasketak egiteko aukera. Tebalde gainera. 1732. Urtetik entzuzen. Soledadeko nesken moja ikastetxean lehenengo eta Mariaren lagundia ikastetxean gero. Hori bai, 1847. Urtera arte, hezkuntza etzen derrigorrezkoa. Ez neskentzat, ez mutilentzat. Lanean jartzen zituzten ume-umetatik. 20. Mendearen hasieran, ikasketei etzieten gaur egungo garrantziarik ematen. Mutilen kasuan, ogibide bat ikasi eta lehenbailen lana aurkitzea zen ohikoena. Eta nesken ikasketeik oraindik eta garrantzia gutxiago ematen zieten. Ezkondu, umeak izan, eta familia gobernatzea zen beraien egitekoa bizitzan. Eskolia, lauserako operazioak ikasi, dakitxo. Amin, nu, amabi urtera arte gehiago ez. Gero algodonera, mobilezenera, ero. Ni akoratzen nahi zelan maestra batek, fanzan da, ama izasotzen ba. Ni Bergara ero, zera ikasketa segitzeko eta. Bueno, gure ama burua ebatu, klaro. Zeuan beste obibideik, aitxan zera baino, eta basi. Pentsatzen ba, hori ez hilikila. Igual gaur esatuzu, ba, hene, ba, hortik ero, mendik ero, beki ero, ero bestia. Ba, ez zeuan da hortxe gatu ginen, abizimodak erakutsu izku, dakiuna. Holan da. Neskek aukera gutxiago zuten ikasteko mutilek baino. Gizako mia beti ukira bezkubide gehiago gu bainuko. Eskolak eta orduan, ezke hemen gainera batxilerra etxeko be, gero nire alabak kompainia Marianen jabe batxilerra. Baina etzeuan orduan, oin berrez ikastolan betxen dabe eta diferentia da. Ni orduan ez ebez. Amairu amala urtera arte eskolia? Eskolan, bai. Bai, ni amala urterako lan eban eskolia eta kitxoa. Orduan ez zegoen. Ez zegoen. Horrek interna, serenak, ero batxilerra. 50. Hamarkada arte, batxilerra mojetan interna zeudenek soilik egin zezaketen. Eta goi mailako ikasketak egiteko, Bergaratik kanpora joan beharra zegoen. Familia honeko alaben esku zegoen bakarrik. Euskazuken apai, euskazukenak. Gitxikin ezin zegoen. Eta gutxikoek izango ginen, hemen gelditzu ginen. Baina gure denporan hasi, fuera hasi estudiar, mutilak eta batzuk joango ziren, baina bestela ez hain bestean. Ba, kanpora gutxi jote ziren. Oinarrizko ikasketak egin eta berehala, neska gaztetxo asko hasten ziren lanean. Gehienak ehun lantegietan. Ehunka emakumek egiten zuen lana ehungintzan Bergaran. Bergan oportunitatea emakumeak asko gehiago gida, beste herritxe baino, eh? Zaitzi beste herri batzutan, ara inguruan, nun lan nengo zinuan orduan. Ez zeuan, ez erre emakumeen dako. Ez zeuan fabrikaik emakumeen dako, ziren bakizakumeen lanan, da Bergaran zeukan aukeria emakumea lan etxeko. Algodonera, Narbaiza, Mobillas, Oregi, Otazua, Arantzabal, bizien Arantzabal. Ez da, Lasagabaster, Idarretak berreakua zan, baina zerian zaukan, Aremaixon zaukan, Sortzi, eta hor danak Andra lan nahi zizagen. Andra, maiorizia Andra lan nahi zizagen. Hine honitzen, Mobila zenian, egin eban urte bete batero, lanian, fabrikan. Mobila zenekuak, jentzia zeuken. Nani antxe hori zela lian.
ni neu bera zepille nioen encargada. Bazien, grupuan adetxe zebenak, da, igual, izako ziren, amalago amagoz bat. Da, are zaintzen nahi. Mende hasieran, Bergarak 7.000 biztan leinguru zituen, eta ia 600 emakume lantegietan zebiltzan lanean. Egur batzu zartze ginuen, kanileta, da, aura, atzera pasatzen gure makinan. Da, handik Ilandeixa eruatzen. Da, Ilandeixatik, zera, biurrera, kaniletatik biurrera. Oso, prozesu oso luzi daukitzen zaban. Guk behiratu behin nuen, hori, akabo baino horren nago behiratu, eta gero, akabo baino horren nago, geratu, eta eta berretxak, gora bilduen, gutxe. Eta, zigi. Ariz bete eta danat, tirante, tirante. Eta gau, martxan ipinitza, hura, traka, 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 traka. Saltoka, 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 doi aurrera, berak lana itxizte ban, makiniak. Hura, zain du, zain du. Zehose da, torre nian ero, bueltia bi edabe nian ero, ba, detenidu, makinia. Eta ondo ipini, zuzendu. Eta telarrak, telarrak, bortan, pieza hundisak itxezien da metruak, metro pilia. Elaborazio politxea da. Oso, baina zikin hundisea gotezan, eh? Bai, eske autz hundisea gotatzen dutzu. Karo, algodoiak, sekulako, zuri-zuri jaurtetzen zinuan, eh? Zein ja, guatiek eukitzen dago hori, zer hori, bolaxi, bai, bai, espalma zinean horrastuta gauzak itxen, da erropak eta zuri-zuri-zuri ja. Eta ba, hori, hori tragau itxen duzu. Gehienek gerora pentsioa jasotzeko aukera izan zuten. Beste ogibide batzuetan ez bezala. Baina lan gogorra zen eta gutxi irabazten zuten. Gaztetxoenek batez ere. Hogeigarren mendea aurrera joan ala, ehun lantegietan lanean hasteko gutxieneko adina 15 urtetan jarri zuten. Mende hasieran baina, asko zumeagoak ere bazebiltzan lanean. 8-9 urtekin fabrikara joan dako umiak. 14 urtero, noskanik, fabrikara sartu nizanean. Da, lehitzen da eskribitzen, gero ikasi zagabene batzu. Denek ez zuten begionez ikusten neskek lantegian jardutea. Batzuen ustez, emakumearen fintasuna eta duintasuna arriskuan zeuden alako lekuetan. Da beste batzu, ba, nahi zeusaren kriadak batia, erauzeozer, fabrikara lana orduan esan. Ba, fe hori, oindana fabrikara sartzeko desiatzen da, baina orduan ez, eh? Urte bete ginean, da gero handik, mutilak, anaiak eta esan zebela hori zehaltzik eukibiegu hor lanean. Eta ekarri hori etxera. Eta etara eta atzera etxera ekarri. Bueno, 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 neskak telerrera horra itxiok! Zema bidar zaten duenek, ala bain izko lan askunen, barriketari lan eta telerra joaten beste bizimodu bat eguko benduran. Yeah. Etxera diru erongo benduran, meintzat. Baya. Da zer, bizarra erotzeko gero puestu hor txeguko benduran, darra. Bizarra zeu, como izan pasan den... Bai, fulana bat izatea moduan, ero, ba, jasi asan. Jasi unha seko, zer bai. Esan. Torduan eska gehiatu zian, ba, zerbitzea egun bizian, ero bestela moja. Iru lagun da, neu lau. Irura moja joan zien. Lehen izite zan azan batzarri zian, bat etxerako. Tego beste dana, pa, fuera. Kriera, ero moja, beste batzuk, eta aldan lekura. Zerbitzarietan eskame ibili ziren emakume bergararrak asko dira. Beste herri batzuetan baino gutxiago ziren, kaletar askok ehungintzan jarduten zutelako, baina neskak zerbitzera joateko ohitura mantendu egin zen. Baserrietan bereziki, seme alaba ugari izaten zituzten, eta ume umetatik bidaltzen zituzten norabait. Ume zain, ala zerbitzera, beste baserriren batera, zein kaleko etxeetara. Fabrika baino aukera hobea iruditzen zitzaien. Amandariak esaten izuten, etxerako bat bi edala, maior askoa. Eta ba, bestiek zehose ikesitza, diru oira bastera joan bier. Eta gure ama lehenko gozan, ez dakit 9 urtero esatu zeban berak, Bilbon, ninera. Lehen holan zan, bizkata hondo itxezin janean, ba, klaro. Ez du isatzeko, ba, ez dakit. Eukunion errestasuni, baina errestasunak euk euki arren, ba,
laguntza bebia da. Ta. Plazar etxe para ditan da, etxe txirrako gelditze zan bat, semiero, eskontze zan, da baren Andriez etorri nien, baina bertakoak, dana kanpora. Ara xo janitzani. Eta bueno, etxian, baina hobeto, baina beti etxera behira, hori beti. Baina ba, amairu urte nekazen nik ara joan itzen nire. Zu, nik amairu urte egin urtean egin kria da, eh? Eta gure ama, nik iruduru nekazen hilien. Gutsi bez? Eh? Iruduru asko. Ixe, hola. Jornala zen, iruduru. Gure ama zain. Ze, topatzeko. Topatzeko. Umi beste iruateko, ze ba, nukon amorduan diru. Ba, ez ez. Aberatzen etxeetara eta hoteletara ere joaten zinen lanera. Ni komedor dien ninguan. Uniformiak eta kofiak inero. Kontore. Nama kosinera ikaisi zeban. Baina, eze bitxea iru neska, Zazpitxa, bederatzitxa. Sekulako kriadak inibiltzen ziren kalian, Bakizu zelako neska mia zela jantzitxe biltzen ziren? Zelako erropak inibiltzen ziren aberatzen umia zentza zituenak? Neskameen lan baldintzak txarrak ziren. Uskeria ordaintzen zieten, ez zuten kotizatzen, ez zuten denbora librerik, eta une oro nagusien esanetara egon behar zuten. Zenbaitetan, hankapean erabiltzen zituzten, baina ezin zuten lan utzi. Izan ere, etxe batean gutxi irautea gaizki ikusita zegoen. Kondutia bagatu itzen dela, ez dakit urte bete baino gehiago ez badau itzen etxe baten, beste leku baterako koetxera bajatute guabalderan. Eta horreatik esaten dugu, urte bete hain ezkero, baina obligazioa urte bete behintzat aguantatzeko. Disiplina ondisa zeuen, orduan. Aberatzak izen da ez, Fabrika baten kontramaiztu zaholako, neska meri izte, txien da zuzken. Klaro, baina, ze hor da intzezaren ba. Nik zta itxikien zepa atezuzten, baina gero, ni seguridade soziale, nada. Nada de nada, Karol, ez duzu dauko neskame. Pentsau genera, ui, ezka oso etxe honien dao. Oin ez da iraguntako litzakeno horren beste, olako gauzak. Oin ez dao neskameik, zela egongo daba neskamea. Baldin badao genera, eskatzen duzu, zure derecho eta zer dauzkasun danak, ez da? Baina orduan ez okozu. Aberatzen umei titia ematera joateko ohitura ere nahiko zabalduta zegoen gerra aurrean. Inudeak ziren, eta besteen umeak azten zituzten. Denbora luzerako joaten ziren etxetik kanpo, pare bat urterako normalean. Orduan oitxura onditxa zeuan itxuria da honez. Eta ba, gure amamabe ba, Palentziara joan zan inude. Gure nere aitxan ama. Da, gure aitxa hasi zeben Uberako basarri baten. Asuntua zan, diru batzuk irabaztia ba, urte bete ero ingo zeben, ero urte eta erdi, ez da gizem bat ingo zeben. Eta diruak inetortze ziela. Eta sekulako uniformiekin jabiltze ziela, ikustitxu moruan inudiak eta hartzaia Donostian, da, ba, olako belarritxako eta olako zera, moinotxuak, hori dana, hola jantzitxea eta dana. Gure ababen eixo, inude bientzia, hemen txarguen handra bat zerola, kosetxekin jama izan, inudia bilatze zituenak, lagurian haitzak esan zontzala. Bueno, konke umia alde batera, ni beste batera eta zu beste batera, ez. Da honakin baina etxian. Hama esan joan, inude. Sasoi batean, josten ikastea neska denen bete beharra zen. Bergaran, modista eta jostunen kopurua beste herri batzuetan baino handiagoa zen. Konfekzio tailer ugari zegoen, ehungintzarekin lotuta. Neska askok haiendako egiten zuten lana, eta beraien kontura ere bazebiltzan beste hainbat. Toki askotan ikasziteken josten, eskolan, jostunekin, eta baita eskuela de logarren ere. Eskola horretan, josten, arropa lixatzen eta plater goxoak prestatzen ikasten zuten. Etxeko andre honak izaten alegia. Claro, josten ezek isenak, orduan gaizki bia zeban, zetxik. Ez zeuan konfesionautako ezebe eta... Bilbo nahi honitzen, korti ikesten. Korti eta joste gai.
josten ikasten asko ibili ginen orduan eskak, asko. Baina josten jostera dedikau oso gutxi, eh? Ojalia gainero, barana josi, edo, olako egitxeko, edo, gero segitan lan egon bian egon atzera ni. Nik amai betik izaten, otza, ni maestria nahi nebala, izan. Zen maestria zu jostera. Eskolan be, josteku eitxe ginoan, bordatzen be bai, bainikak eta lan asko eitxe ginoan, eskolan mojetan, ikas han ikas ginoan josten, eta gero handik, ba, egon itzan etxian josten, beste puzkaten egon itzan. Guzo etxetan jostia, da ni nintza mazazten isa batien josten, praka josten da gero. Eta gero, ba, ja, nipa, ja, zoze diru irabazti, oso zen nina, da gura amak fabrikara nahi zartzea. Ez da izate, baina nahi. Ne, launda nahi fabrika zote zuen, baina ozbea. Eta gero, orduan hartzen nintzen, azulien etxien josten. Eta ni bizu guztien, ba, ozak, buzuak eta prakak eta talarretik emote zuen, ebagitxata dana, eta gero, zuk etxien josten zinuan, entregau. Etxetara bialtzen zuntzen, konfesinua etxera, bai, jente asko lan etxe zan hortan. Jostunena ere itzen ondo ordaindutako lana, ordutegirik ez zuten. Norberaren kasa izan, tailerrentzat izan, gehienek etxean egiten zuten lana. Eta etxeko jira ere eraman behar zuten. Gehienek ez zuten pentsiorik jasotzerik izan, gizarte segurantzari gabe egiten baitzuten lana. Lehenko denporetan ez zeuan. Gero bai. Gerora bai pini zeben. Da gure ama ba esan atrebidu sartzen. Orduan inok esaban kobratzen. Inore zeuan kobratzen zaben, zebanik. Danak pagatze zebenak, epe ba biasan kobratzeko, seguridad soziala ipini berrixa zen. Tia bai, sartu zen autonomotan. Hora bai. Baina ni nintzen sartu. Gure lana izan zen, emakumean lana, zeuen betik, zer esango zut, esan segurua. Ez genkigun urren urtean segiduko ginuen ero ez. Ama gixotzen balin bazan, zain nimia zinuen. Zeme alabak gixotzen balin bazien, zain nimia zinu zen. Zeu gixotzen balin bazinuan, gixotzen balin bazinan, tailera gelditzen zen, inok ezeban lan ikitzen, zein inok ezekitzen. Puntak emoten bai, baina bestela ez ebaitzen zekitzen inok, no bakarrik, eta ez eguan segitzeko bidik, Asik, seguridad sozialen sartzeko be, gizonan suelduak, irabazte zebanakin, bizi eta nire pagatzeko esan gelditzuko, asik oso berandu arte, jo ikusi nebania ja, niz da laga izan, gizonak irabazte zebanakin kuotu pagatzeko moduan nengoela, ordin sartu nintzen, berandu sartu nintzen. Ordean gutxi daukat, daukat zehose, baina gutxi daukat, bai. Baina ordukuak, pelukerak eta urte, ez zuen ezer. Baina menago bat berik. Jarriak humanitak gau, zoldo dukiko nean, hau nizez. Dendetan eta tabernetan ere emakume asko zebilen lanean, familiako negozioan. Hori bai, sarritan ez datoz artxiboetako agirietan. Mis labores egiten zutela jartzen du, naiz eta negozioari inork baino ordu gehiago eskaini. Negozioak gizonen izenean zeude normalean. Emakumezko negozio jabe gehienak, alargunak edo ezkongabeak ziren. Jostunen eta ile apaintzaileen kasuan bezalaxe, lan ordutegirik ez zuten. Denda eta taberna batzuek beti zeuden zabalik. Lan ebanianek eskolia, ba ama tabernan ipini ninduan. Luis, ikua, karratzen esatu ozten. Ibeño gutxiru ikasitxe eta lagona bizi modu eta ondo jan. Ni justu ikasin eban, sumar, restar, multiplikar, dividir, kitxo. Baina gero ikasin eban bai. Gero hemen hasi zienian, el iba, i no iba, i no benia, i benia, dana neukitzen eban, tabernako kontuak. Berrakago gina taberna bebalak, eso, neskakozkorra, komenitxa. Eta gero ja beti tabernan. Nobizuakin, tabernara etortzeza nobizuak eta ezin urten, tabernan lanian geuta egun jaitxa azte, hori bila izan zen. Freiatzen ontzisea, orduan ontzisea garrutxo gezi, nahi zen noen anean, mostra hori egin aurre. Bai, txako mostatzen.
Barruan da fregadaren guruan da emakumeak. Zukaldean da. Baserria soldata finkorik eta ordutegirik gabeko lantegia zen. Baserrietako emakumeek etxeko lanez eta umezaintzaz gainera baserriko lanak egin behar zituzten. Baratza, abereak, basoa, hamaika lan. Plazara ere beraiek joaten ziren saltzera. Hori bai, gehienetan erroldetan mis labores egiten zutela jartzen du. Senarrak ordea nekazari bezala datoz. Baserriko emakumea ikustezina zen. Haren lana errekonozimendu gutxikoa. Neu gaten eta nire, Ganeo egin arroduen, hartu nolorizata. Garotara. Garotara. Garotara joan mia da, zein famoar da, ni! Beti garotara bateko, prest. Eta astuak belarra eru mia zanean, nik ez, ni belarra bai ikot, ni hartu zeia eta belarra batera da. Iztia, belarretan astuak, buelta, gira, buelta astuak. Guk egiten nuzen lanakan. Han beheko zulotik, ara gora bizkarrian nire, altzatzen dituen, Bizkarrak nire. Marbitxak garbitzera itxurrira, eta marbitxe gine iruan etxera ura, eta ba, urberua zu ekonomikiak ekan holan deposizio txikitxo bat, eta araxe bota ura, eta holako piparpote bat ero laga, eta pia gendu barik, eta arekin eta eratzen urberu hori, depositxotik, ural depositxotik. Berropa jabondu itxin itxezien, baina gero astoen hartu, eta solo barrenien eguen, paiorri izatakon da, paiorriko itxurri zezan oso ure edarra zan, egu eme pele gote zan aura. Enda azkia, azka bat eguenan, da araxe eta aztuen, araxe eruen da gero anaklarau. Merkago ez da, eta etortze ziren aztuekin, elgetatik bebai, elgetatik, osintxutik, etortze ziren berduriakin ja bazarreko gauzekin plazara. Guk ekartegen duan ez nio kalera, etortze ginen astuakin, kargauta ez niekin kalera, eta goguen jakanat, erosketak jatako gauzia erosibia sana erostegen duan denda batian. Behin amala urtezke, orduan ba ez nieke, bazarreko ez nia gaztatzen zen, ez da? Eta ba, arrasatera, astuak ifan bihurtzete zen. Eta partitze zen. Bueno, batzuta sobratze zen, da plazara igual jote saltzera. Bezeruek egote ziren, da arai erumi jaten ez nia. Egunero. Eta ba, astuak egin. Nik eta zazpi sortzi urtez, ze guko neban. Txatxarran ditzen, ni. Ikasten zuten neskek, beste era bateko lanak aurkitzen zituzten. Magisteritza eta erizaintza ziren emakumeentzat egokienak ikusten ziren ikasketak. Umeekin eta zaintzarekin lotutakoak hain zuzen ere. Ikasketa horiek Gasteizen eta Donostian egin zitezkeen herritik gertuen. Hori bai, Mariaren Lagundian interna zeudenek ikasgaiak Bergaran bertan prestatzeko aukera zuten eta azterketa egitera soilik joatekoa. Edo zela ere, etzegoen edozeinen esku. Eta zer esanik ez, unibertsitatera joatea. Hogeita marreko hamarkadan hasi zuen karrera lehen neska bergararrak, eta hurrengoek berrogeiko hamarkadan. Maistrak izango ziren, seguruenez, tituludun ikasketak egitea lortu zuten lehen emakumeak Bergaran. Gerra aurretik ere baziren tituludun maistrak, baita titulu gabekoak ere noski. Puskate espabila da ziena. Grupu hartutereak eragutsi. Irakasleak errespetatuak ziren, don eta doina esaten zieten, baina ez zuten askorik irabazten. Moja maistrak ere bazeuden, ospitaleko eskolan eta Mariaren Lagundian. Ospitaleko mojen artean erizainak ere bazeuden. Erizaintza ikasi zuten lehenengotako neskak Bergaran medikuen alabak izan ziren. Medikuen semeek berriz, normalean medikuntza ikasten zuten. Mende hasieran, ohikoa zen ikasketa ofizialik izan gabe ere, emakumeek osasungintzan jardutea. Artera, titulu du nik ezeo norduan. Andrak egote ziren, mazarritxan da bestela bebai, partera itxezebenak, baina titulu barekoak. Da goixan, bizizan zen andra bat, komadrona itxezebana, etzan komadronia.
bere eskua zeukan. Nare txikin eukin eba nik alabazarren amitxe, gela horretan txan. Emaginek erditzeetan laguntzen zuten, eta kuranderek gaitzak sendatzen. Neskek amengandik ikasten zuten. Bergaran tituludun lehen emagina, 40ko hamarkadan hasi zen lanean. Medikuarekin batera, etxe-zetxe eta gero ama etxean. Idazkariak eta bulegariak ere baziren, lantegietan, tailerretan eta udalean lanean. Etxe gehienetan diru administratzen zuena emakumea izan arren, mende hasieran oso gutxi ziren langintza horretan zebiltzanak. Gerra ostean ugaritzen joan ziren pixkanaka, batez ere 50ko hamarkadatik aurrera. Gehienek ez zuten idazkaritza titulurik. Nahikoa zen oinarrizko ikasketak egin, eta kontabilitatea, takigrafia edo mekanografia ikastea. Takigrafa gixena, takigrafia itxenean gixena. Kaima, telefonuena bai. Aurriko larrak bini eta nik takigrafian hartu eta gero traduzi nioekin. Sekretari xa modu neukin ninoen. Buskat ja, nauzien jakoan, lan egin bezan da. Jonitzen kontabilitatea ikastera beste maestro batean oso maestro hona zegoen, Don Elias. Arekin kontabilitatea gixenean. Eta gero ba, lanen jo beti ofizinan. Genete hon izan bai. Bergarat estil, sociedad anónima bai. Ido katorri idatzi bat esaten nahuena, la primera mujer gerente en Bergara. Izan ziren emakume banaka batzuek lantegietan eta tailerretan ardura postuak lortu zituztenak bai. Telefonistek ere aparteko taldea osatzen zuten. Telefono zerbitzua sortu zenetik, Gipuzkoan 1910ean, emakumeak ibili ziren lan horretan, baita Bergaran ere. Ezkontzen zirenean, ala haurdun geratzen zirenean, emakume gehienek lanpostua uzten zuten. Baserritarrek eta etxean negozioa zutenek ez, ezin zutelako. Baina gainerako ia guztiek bai. Erlijioaren pisua oso handia zen, eta familia ondo gobernatzea zen emakumeen zeregina. Baziren lanean jarraitzen zutenak ere, San Antonio eta Osintxu langile auzoetan bereziki. Halakoetan, emakumeek etxeko lanak eta kanpokoak denak beraiek egin behar izaten zituzten. Emakumeak ezkontze zienian, geixenak, ezkonduta segitxuan, lanai lagatze zotzen. Nago eskonduta lan ala, on tenia doko, por que no seguiríamos? Gizakumia zaukan, berak mantendu bia zebala familizia. Da bestela geratzen zen pixkatxo bat, hori zeuan, eh? Orduan, klaro, eskonduta, pentsau ez egitzerik, kan inopez. Han ez eskontze ziena danak, urtetze zeber. Orduan izan lanan, lanian segitzeko gogo ondirik. Alargunak eta bai, biharrezkoak ziren, osak bihartasunak erugatzen zituen. Baina bestela, ezkontze zirenean emakumeak lanai lagaitxe zotzen. Klaro, umiak ez dutzen ziren zituen. Da hemen emakumea orduan, geixen agenera asko lanipez. Etxian umiak hasi, gizuna lanain ja, baina zebizten da bat testilean geixenak. Eta gainera nik uste dut ikustu zela, hola liberazio bezala ero. Alargunek eta ezkongabeek erretiro hartu arte jarraitzen zuten fabriketan lanean. Ezkongabeek gurasoei ematen zieten irabazten zuten dirua. Frankismo garaian, 1942an, lege bat jarri zuten emakume ezkondua lana uztera derrigortzeko. Ezin zuten senarraren baimenik gabe lanik egin. Lantegietan lanean ari ziren emakumeek berriz, ezkontzean lana utzi behar izaten zuten. Ezkondute derrigortzen bizauen. Ezkonduek kalera, danak. Ezkondute zintzekin gehiatu zegi lanien. Etxeko lanakein, jetzi kasu egin, umiek garri. Emakumearen lan egoera, 60ko hamarkadan hasi zen normaltzen. Piskanaka, batxilerra ikasteko aukerak orokortu egin zen. Lanbide heziketan ate berriak ireki ziren. Goi mailako ikasketak egiteko bideak zabaldu. Erlijioaren indarra arindu. Eta emakumeak lehen pentsaezinak ziren lanpostuetara iritsi ziren. Gaztiaren txalian,
denbora batian, erizan soseratzen eskondu artian. Eskondu eta lehenengo garian, azak eta porruak orio kalian. Amaika txorak eri egin dugu gaztia ginen artia. Hankakarinak eta buru harinago, hankakarinak eta buru harinago, dantzen hobeto daki harta borra maino, jai, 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 harta borra maino. Harta bura dugu arru barri barrina, harta bura dugu arru barri barrina, bederra burratuta hartu azazira, ore morena hartu azazira, bederra burratuta hartu azazira. Arrateko pikuak irua darritu, arrateko pikuak irua darritu, neskra mutizariak hankakari inaritu, iai, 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 hankakari inaritu.